Realaren lehenengo lanegunean Alfred Finn Bogason protagonista. Atzo sinatu zuen 4 urteko kontratua txuri-urdinekin aurrelari islandiarrak eta dagoeneko lanean da taldekideekin jeren beneko golegile ohia. Uste oso fitxaketa ona dela, ez? Azkenengo 2 urtetan kriston golpila sartu ditu Holandan, pitxitxea izan du da, eta bueno, bideoetan ikusi duana oso goleatzaile ona dela, eta segurazki hemen bai gol asko sartu ditula. 23 jokalari izan dira Zubietako berdegunean lanean. 24 izatekoak ziren, baina Carlos Vela arazo fisikoekin itzuli da oinzolako fastitisagatik. Mexikarra argazkirako irten da, baina ez da entrenatu. Sanseko 3 jokalari aritu dira lehen taldearekin. Juri Bertxitxe, Eibartik itzuli den atzelariare bai. Xabi Prieto kapitainak hartu du hitza aurreneko lansaioaren amaieran. Taldea inoiz baino lehenago hasiko da lehiatzen eta horretara bideratuko dute denboraldi aurrearen lehen zatia. Lehenago hasi geha, uztailaren 31an aurreneko partida daukagu, eta partida garrantzitsua gainea, ez? Baina lehen urtean bai Lionen aurka izan genuen partidari, ondo atera genuen, eta gero urtean zehar uste ondo moldatu ginela, beraz problemik gabe.